Enbido. Baina, Erasmus esan duzu. Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Wow. Eta gainera, abantaiez betetako Jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean. Beste moduko dantza bat egin aurretik, beste azken jautzi bat, gero beste moduko dantza bat, eta gero berriro jautziak izango ditugu. Deiagorri jarraian. Prest! Pika bietan! Ebat! Pika bietan! ¡Pika bien!
Erdizka. Ezketa iru. Dobla. Erdizka. Jautzi. Ezketa iru. Dobla. Erdizka. Jautzi da iru. Kontrapasen erdizka lauetan. Luze eta jautzi kontrapasean. Luze eta jautzi kontrapasean. Luze eta jautzi kontrapasean. Luze eta jautzi kontrapasean. Arro, erdizka lauetan. Jautzi. Ebatx luzea. Dobla. Erdizka. Jautzi. Ebatx luzea. Dobla. Erdizka eta fini. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen hirugarren belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa. Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com. Negartiak deitzen da. Negartiak deitzen da. Badauzke ere aldaketa batzuk, bai kontrapasarena, baino batez ere pasu egin bat duzue, handik xalta eta kurri, ezkerra irian, eskureia, bale? Horatzen soiekin. Bai? Rest, kasu jautzi honekin, badauzkela pauso. Zai xabarrak, baino, seguro gehiago egiten. Erdiak, erdizka, lauetan!
esan dizuet, luze eta
Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako Jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhasta30.com.
eta musikariak basarri. Bueno, oraingoan aurten tokatzen zaigu, tokatuko litzaiguke, 9. jautzien jaia egitea Sanferminetan, baina 8. da 2008an ez zelako posible izan. Bi zirkulo osatzen balin baitugu, jantza luzearekin hasiko gara. Jantza luzea ezagutzen ez dutenetzako, denak ezagutuko duzuen oski, baina da indioaren egitea. Musikariak prest direnean, hasi egin gara. kantatu behar dituan, eta jendeak badakizkin ez ezakit, ba. Baina, bueno, behin egiten bali modut ere aski izango da, ez? Erdizka lauetan jautzi, erdizka dobla, erdizka ezker eskuin, ezker hiru, erdizka eskuin, ezker eskuin, hiru, erdizka, eta dena errepikatzen da. Ados? Bueno, bi zirkulo edo hiru zirkulo behar dituguna kosatuko ditugu, baino hemen denak inguruan erdizka lauetan! Erdizka, dobla, erdizka, ezker eta eskuin, ezker eta hiru, erdizka, erdizka, eskuin eta ezker, eskuin eta hiru, erdizka, erdizka, erdizka
laburra den jautzi bat ere. Zerbait erlatikoa dena.
que Erasmus esan duzu. Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa. Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako Jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean.